Bueno, atorren martitzen inbeteko dizu sortzi hilabete etxetik kadea da gindu esena. Ba, gizue hausoko asko gueltan jodun gueltan izena, baina gure blokeo zigun dira laro eta lagu etxe bizitzatako eta ezkendu nahi, baiara, eurixi aia eta horratzin obran daz. Hauxe behiko zatixe faltara erretirati, eta hori behiko zatixe erretirateko antxeatzen ikusten da alda batzutik ibili eta eurixaz txarko biko labe, eta ez dut hau zemat atzeatu gora behen, obri. Udalak ez asku txerropen guztiak gora otzaileako, ez dut zatexitan zartzeko moure horreko, baina ia lanak hau zogu zikon dut.